Egunon, Hondartzako kantinaren ustiaketen kontratazio espedienteko C sobrea irekiko dugu. Aurrena, B sobrean eskaintza teknikoan lortutako puntuaketen berri emango dugu. Hiru eskaintza ondia eta ondoko puntuazioa lortu due. Eusebio Ikutza Unanuek guztira 5 puntu. Inigo Ulazi Arrizabalagak 11 puntu. Eta Iraia Perales Arrizabalagak 11 puntu. Jarraian, esandako moduan, C sobreak irekiko ditugu eskaintza ekonomikoa. Lehenik, Eusebio Ikutza Unanue. Eusebion eskaintza izan da 3.000 euro. Bigarrenik, Inigo Ulazia Arrizabalaga. €3.100. Eta hirugarrena, Iraia Perales. Iraia Perales Arrizabalagak 5.150 euro. Besterik gabe, puntuak eta interneten jarrikoa kontratatzaile perfilian eta esleituai jakinaraziko zaio. Eskerrik asko.